Basoko leheneko ikasleek gaur dute eguna Basoko matematikako azterketa pasatzeko. Duela aste batzuk iragarri zuten eta gaur burutu egin dute euren desobedientzia ekintza. Bernat Etxepare lizeoko ikasleek matematikako frogari euskeraz erantzun diote. Atzo goizaldean 24 urteko motozale batek bere bizia galdu zuen istripu batean Baionan. Arratsalde on deizuela guztioi eta gaurko emankizunean ere Eusko Alderdi Jeltzalea izango dugu hizpide. Hain zuzen ere, orain arte EAJ PNB bezala ezaguna zen Ipar Euskal Herrian, aurrerantzean bere marka aldatu eta EAJ LPB izango da. Frantsesezko adieran Le Parti Basque. Guzti honekin, ekin diezaiogun, ekainaren 12ko iparraldearen orenari. Seaskako leheneko 140 ikaslek matematikako Basoko azterketa izan dute gaur. Ofizialki frantsesez egin beharrekoa, baina desobedientzia ekintza iragarrita zuten eta euskaraz egin dituzte azterketak. Zuzenduko ote dituzten ala ez, ziur jakin gabe. Euskaraz egiten dut. Euskaraz ikasi dut, beraz euskaraz erantzunen dut. Erabaki dugu desobedientzia egitea. Badakigu ezingo dutela denek bururaino joan, baina denen sustengoa dugu eta presik ja. Berdin galdegin dugu euskaraz pasatzea, sinpleki gure hizkuntza eskubideak direlako eta aukatu digute. Dena euskaraz prestatu dugu, eta orain ebaluaketa egitea frantsesez za oso erresa. Eta horregatik gurasoen babesa jaso dute goizean hemen egin duten elkarretaratzean. Hortako xaska sortu dugu eta liceo bat dugu, dena eskolaz da, beraz zinez lortu arte segituko dugu borroka hortan. Hezkuntza ministroak berriki iragarri du 2028tik aitzina sekzio elebiduna jarriko dela martxan eta Basoaren zati bat euskaraz egin ahal izango dela. Basoko berezitasun bateko azterketa eta ahozko handiaren zati bat ere bai. Baina ikaslek ez dute hainbeste itxaron nahi. Argiki eskatu dugula ministroari eta rektoreari helduen urtean diadanik plantan emaitea. Ez dute euskara erebidun Basoa lortzeko aukera izanen, alta euskaraz pasatzeko aukera galetu dugu. Ez dugu erantzun finkoriko oraindik, baina iduridu aski baiko galita ikelaz. Eta matematikako azterketa honi buruz ere, ez zuen deus esan ofizialki ministroak naiz eta zuzenduko dituztela espero duten denek, hala ere ziurtasun hori gabe presiopean eta ez jakintasunean uzten dituztela uren seme-alabak salatu dute gurasoek. Eta gero zientzian edo hola, matematikako nota kontatzen du eta hainitz. Beraz, bakotxa libre da, guk ez dugu aldegin bakotxari zer hizkuntzan da. Eta aldiz, elkartasuna bada, ikasle guziak sustengatzen dute hori. Eta ez da normala, holako presioa biziarazteko gazteer, azterketa entzin, ez jakitea azterketak zuzenduak izanen direnez. Ez da argi atera, ez dugu erantzun zuzenik, ez dakigu zer gertatuko den. Pasako dugu euskaraz, ez dakigu zuzenduak izanen giren, ez da ofiziala izan eta ez dugu erantzunik ukan. Iada ez dutela sekulan ofizialki ezan euskaraz zuzendua izanen zela, beraz ez dakigu eta guk argi dugu alere euskaraz pasako dugula. Tipidanik euskaraz ikasten dugulako eta hola delako, baina ez dakigu zoin izanen diren ondorioak eta jesgira sumitzeko. Ez dakigu oraindik ea zuzenduak izango girenez euskaraz idazteagatik, orduan dira hori lortzen badugu ongi da eta segituko dugu dena euskaraz lortu arte. Borrokak beraz, aitzina jarraitzen du ikasleek Basoa osoki euskaraz egin ahal izan arte. Ipar Euskal Herriko EAJak Eusko Alderdi Jeltzaleak marka berria aurkeztu du iparralderako. Orain arte EAJ PNB bezala ezagunak baziren, aurrerantzean EAJ LPB izanen da. Frantsesezko adiera egokitu dute jeltzaleek, orain arte Parti Nacionalist Basque baziren, hemendik aurrera Le Parti Basque izanen dira. Hain zuzen ere nazionalist adierak frantsesez eskuin muturra eta Bigarren Mundu Gerrako kolaboratzaileekin baitu lotura. Izen aldatuta, orain arteko hauteskundetan lortutako gorakadari eustea eta edatzea dute helburu.
baita Ipar Euskal Herritar gehiagorengana hurbiltzea ere. Nacionalist Bask orain marka bezala ezagutuak ginen moduen, berba hori entzutean jendeak nastuten da. Eta ezagutzen ez pasaitu, ez da hurbiltzen. Bueno, aldaketa hau, markaren aldaketa hau, hurbilketa horretarako dei bat da. Jendea gana hurbiltzeko beste zubi bat. Hogeita lau urteko motor gidari bat Tilda Baionan istripu baten ondorioz. Ostegun goizaldean gertatu da istripua goizeko 6 baino pixka bat lehenago. Motoak zutoin bat jodu abiadura handian eta kolpearen ondorioz bertan hilda motor gidaria. Larrialdi zerbitzuak bertaratu dira, baina ezin izan dute ezer egin haren bizia salbatzeko. Hortzirala denez orain zenbait itzordu aipatu behar dizkizuegu, eta bai eskuin eta esker badugu beti zer nahi ekitaldi eta lehen geldialdia Endaian eginen dugu. Atzo ametsak zaiuz gurekin zen emankizun untan, bertsulari xapelketa nagusia aipatzeko, bihar arratsaldean Endaian hariko da kantuz, bere herrian, bere sorterrian, Angel Mari Peñagarikanorekin batean, atxaldeko 6 goiti, izan ere Sagarno eguna ospatuko dute bihar Endaian, eta antxe, bi bertsulari haundi entzuteko, xapeldunak biak, Peñagarikano izana noizbait, eta arekin beti momentu goxoak pasatzen dire nola ez, eta amets ere beti leian eta erri plazaz plaza dabilena, atzo luzeta zabale mintzatu ginen arekin, eta bihar entzuteko parada izanen da plazetan, xapelketa hasi baino lehen, plazaz plaza ibiltzen baita, ametsak zaioz, beraz bihar atxaldeko 6 Endaiako Sagarno egunan, baina Sagarno egun hortan hasier gauza gehiago izanen da ere. Hala da, sagardo eguna bihar Endaian, arratsaldeko 6 hasiko da zuk esan bezala, baina gero gauean ordu txikitaraino ere luzatuko da, eta behin sagardo egunean 9:30 itxiko da, baina iluntzean, Enbata gaztetxean izango dira kontzertuak, hain zuzen ere 10:00 aurrera puntukakotx, eta ondoren DJ aiakate, hoiek Endaian, baina ja giro ona heldu zaigu, uda ere hemen dugu, herriko festak hasten dira, eta bihar ere, ekainaren 13 Arrangoitzeko festak izango ditugu, eta Arrangoitzen izango dira Los Piquillos taldea, Azaz kantaria, azken aldian gazteen artean fama irabazten eta ospea irabazten ari den kantaria, eta ondotik Ipar Euskal Herriko talde referentea gaur egun, Maskak izango dira Arrangoitzen. Maskak eta Maska taldearekin, guazen beraz Arrangoitzetik, Eliza Berri alderat, zeren azpagnen ere izanen baita Gatz eta Piper doinu frango nerea. Hori da, bestarik besta, aipatu duzu, Arrangoitzeko bestak, azparen bertan ere izango ditugu, eta beraz, arratsaldeko 8 goiti, gaur Ruper Ortorikaren kantaldia, ostean puntukakotx, eta gaualdia amaitzeko RTZ kolektiboa, beraz, ziur gaua ere luzatuko dela, eta kontzertu gehiago, kasu honetan, Ziburun ere gaurtiko hasiko delako Xaltai Amets Festivala, 6. edizioa da, eta gaur beraz, Koxe Arbiza plazan Gaitiztaneko orkestra, eta Tiktara, eta bihar Pilota plazan Lie Detectors, Niña Coyote eta Chico Tornado, eta gaueko 11 goiti, Siberutz izango dugu bertan. Ongi da, mil esker, eta orain badakizu, bazuek hautatu behar duzuela, eskuin eta esker, beti bada zerbait, guagoaz, Maskak taldearen konpainian, asteburuan.